Oraingoan, ekoizleen gelara sartu gara. Bulego honetan, aurreko gelan amestutako ideiak nolatan aurrera eramango ditugu aztertuko da. Beharrezkoak izango diren baliabideak aurreikusi eta ezinbestekoak diren elementuak ikertuko ditugu. Gure egitasmoa era egokienean gauzatzeko behar dugun guztiaren inguruan ikertzeko ordua da. Lan teknikoa izanik, eskura ditugun baliabide guztiak erabiliko ditugu. Internet, liburuak, eskarmentua, inguruan aurki ditzakegun edozein elementu edo pertsonari eskatuko diogu laguntza. Azken finean, gure ametsak errealitate bihurtzeko behar den guztia aurkitu beharko dugu bulego honetan egingo dugun lanarekin.